Aldaketaren erradiografiekin segitzen dugu Metropoli Forala saioan eta gaur programazio berezi horren barruan elkarrizketa eginen diogu UPNeko parlamentari Iñaki Iriarte jaunari. Egunon Iñaki? Baita zuei ere. Eta mila esker gurera horbiltzeagatik asko eskertzen dizugu. Mila esker zuei. Euskal Herria irratian elkarrizketatzen zaitugu lehendabiziko aldia denez ongi iruditzen bazaizu. Aldaketaren erradiografiarekin hasi aurretik zure nolabaiteko aurkezpena eginen dugu, izan ere entzule askok ederki jakinen dute nor zaren, baina beste batzuk akaso ez dute horren ongi kontrolatuko. Konparaziora, Twitterren ikusi dut zeure burua konplexurik gabeko Euskal Nafar Espainiar moduan definitzen duzula. Zer da hori baina? Bakizu, Twitterrean kontu bat irekitzerakoan erraten dizute, paratu behar duzula zerbait deigarria izanen dena. Eta ez dakit momentu horretan iruditu zitzaidan provokagarria, zentzu honean izan zitekela erratia, hori, jotzen dudala, hiru nortasun horiek gauziz bateragarriak direla, Espainiarra naizela, ezin dutuka, Euskalduna eta Nafarra, eta hori da dena. Euskalduna basko bezala, ez da? Basko bezala, bai. Gero, izkuntzari dagokionez... Basko naizela, bai, hori da, diot, Euskalduna izaten alda ere, Euskaraduna, eta horri dagokionez, izkuntzari dagokionez diozu, gazteleradun Euskalduna zarela. Bai. Horrek ere atentzioa mandit. Atentzioa, claro, degarria da zeren, ni nazionalismotik nator, ez da? Nintzen izan edozein alderdi politikako militante, baina nazionalismotik nator eta momentu batean... Abertzaletasunetik. Bai. Euskal nazionalismotik. Bai, Euskal nazionalismotik. Eta momentu batean, admititu behar izan nun, Euskalduna izan nintekela, baina nire benetako hizkuntza nolabait errateko nahi dute ongien ezagutzen nuen hizkuntza erdera zela. Eta euskeraz, aixe molda nintekela, mintza nintekela, baina erderatik ateratzen ditula nire rekurtso linguistiko gehienak. Nondik zatozen aipatu duzunez, ezinbestean galdera egin behar noiz lema kolpea, esan nahi dute nolatan Euskal Abertzaletasunetik UPNren regionalismora? Pues beira, bakizu eskolak ematen ditu dela, Euskal Herriko Unibertsitatean, pentsamendu politikoaren historia orduan, dedikatzen zara gauza anitz irakurtzera, ez da, mota guziko liburuak, eta erran ezake ideologia guzietarik pasatu naizera. Leninista eta Lenin irakurtzen nun, Leninista bihurtzen nintzen, Bernstein irakurtzen nun, sozialdemokrata, kontserbadoreak eta kontserbadore. Seguraski pasatu nintzen, hasi nintzen nire nazionalismoa kolokan jartzen tesia egin nuen. Nintzen nuelarik. Bai. Gero poliki, pentsatu nuen azken finean importantean zirela proiektuak. Eta proiektu gisa bi aukera genitula nazionalismoarena eta gero, regionalismoarena, ez da? Diskurtso bat nun admititzen den desberdintasuna izateko eskubidea, baina aldi berean erlatibizatuz gure desberdintasun kulturala. Azaldu diguzu nola egin zenuen trantsizioa abertzaletasunetik erregionalismora, aizuta akademiatik erran baituzu edo azaldu baituzu Euskal Herriko Unibertsitatean, ematen dituzula eskolak, soziologoa zara, politologoa, akademiatik parlamentura nola? Ustekabe bat izan zen, baita niretzat ere, nindagon politikan sarturik, egia da Diario Navarran artikuluak idazten zen nitula, baina norbaitek galdetu izan balitean UPNeko norbait ezagutzen nun, bat ere ez. Eskaini zidaten aukera, hor zarrenetan joateko aukera, polita, iritu zitzaten, eskarmendu gisa, bakizu, giro akademikoa polita da, oso lasaia, baina pixkat pitin bat. Lasaia ere, batzutan izaten dira hor ere, ez? Bai, baina ez, oroar, ni moldatu naiz mundu guztiarekin harreman honak izatekoz. Ez da erraza unibertsitatean hori lortzea. Erditsi dut, eira. Parlamentuan? Parlamentuan, lehenago komentatu dizuet, ez da, eskarmendu polita da, batez ere lehenbiziko urtean. Baina nioen, harreman onak ukitzea jende guziarekin posible alda. Bai. Ederki. Ni gutien saiatzen naiz mundu guziarekin harreman onak izaten, eta gainera jotzen dut artietxi dudala. Aipatu dituzu, Diario Navarran argitaratzen dituzun, edo zenituen iritzi artikuluak. Irudipena daukator, UPNren diskurtsoaren berritzean rol garrantzitsua duzula eta nolabaiteko lemazaina bazarela. Zure artikulu horiek norabidea finkatze dutela. Zuzenan nabil?
Ez zara zuzena. Lemazain, keba, a ber, deus baino lehen, segurazki upene transatlantiko bat da, ez da, transatlantiko tipia, eta jotak, eta zortzikoak. Baina norabide aldatzeko tenorean mantxoa. Mantxoa, bai. Eta oso abots desberdinak ditu, barne. Eta ez dut uste, seguro kasu egiten diatela gauza batzuetarako, baina ez dut uste nire errentara egonen direnik. Beste irudipen bat, diskurtsoa berritzari dagokionez bai kasu egiten dizute, baina kaso parlamentuan ez horren beste. Zuzen alnabil honetan. Bueno, bakizu, alderdi politikoa... Iruditu baitzait, zenbaitetan zuk defendatu zula jarrera bat, baina gero taldeak boto emateko tenorean, botoaren zentzua beste bat izan dela. Bai, claro, a ber, alderdi politikoak askotarikoak dira, ez da, dentari dute barne, batez ere, pues, alderdi politikoak enpresen modukoak dira, kasuntan dedikatzen dira, pues, hauteskundeak irabaztera, eta horretarako, pues, klientela bat fidelizatu behar dute. Eta normala da aldaketa batzuetarako pues, prudentzia gehiago izatea eta neu kanpotik natorrena pues, agian presa gehiago izatea. Baina, bueno, alderdi politiko batean sartzen zarenez, konprenitzen duzu disiplina bat admititu behar duzula eta amonkamuneko puntuak dira importantenak. Automatizatu behar da kodifikazio, dekodifikazio sistema bat, ez da? Bai. Zerbait esaten dudalarik, ez da nik zer uste duen, baina ez da nire alderdiari ze komeni zaion. Bai, egin handi batean, bai. Niri gertatzen zait, baina gertatzen zaio, segurazki mundu horori. Bai, baina kaso akademiatik balin bazatoz eta ohitua balin bazara libre pentsalaria izatera, zailagoa da. Zailagoa, zailagoa. Alderdi baten egoitzatik eta disiplinatik etortzea. Bai, eta izatez zagotzen ditut lankide batzuk, politikan sartzeko aukera izan dutenak, eta arrazoi horregatik aderabaki dute sartzea. Dena dela itzordua ez genuen lotu Iñaki Iriarteren erradiografia egiteko, izik eta aldaketarena beraz ekin diezaiogun horri. Urtebete joan zaigu, 2015ko maiatzaren 24tik eta atzo Usue Barkos lehendakariak mikrofono hauen aitzinean iragarri zuen gobernuan aldaketak eginen dituztela, kontseilariak ez dituzte ukituko, baina goi kargu zenbait bai aldatuko dituzte, goi kargudun zenbait. Zer iruditzen iragarpen hori? Aurreko ikusten nun, ez da, lehenbiziko gobernua hasi zenean, ematen zuen hasiera batean hori, pues, mantentzera zigoazela, aldaketa poliki egin nahi zutela, eta mantentzera zigoazela pues, aurreko ekipotik zonbat jende, baina iruditzen zait normala, aurreikusgarria eta gehiago erranen dizut, logika demokratikaren barnean dagola, pues, gobernua finkatuala, pues, konfidantza gehiagozko pertsona sartzia. Enioke gehiagizko importantzirik emanen. Alaber Barkosek esan zuen gobernua indartsu ikusten duela, bere gobernua, ados altzaude. Hombre, ulertuko duzuen nire ikuspuntua desberdina dela, ez da? Bai, hori ere aurre ikusten nuen. Bai, aurre ikusten zenten. A ber, akorde programatika sinatzerakoan, iruditzen zait mundu orok ikus zezakela ez zela erreza izan eta mintzatzen eginien ez gobernatzeaz, baizik eta paper batean ideia batzuk idazteaz. Ni parlamentutik edo nire eserrekutik ikusten dudana da desadostasun ideologiko nabarmenak daudela. Lau indarren artean, aldaketa sostengatzen duten lau indarren artean. Eta denborak aurrera inala, normaltzat jotzen dut tentsioiek agertzia. Ez dut uste hain indartsua denik. Nola nahi ere, aurrekontuak onartu dituzte konparaziora eta azken urteotan UPNeko gobernuak ez zuen lortu. Hori ukazina da. UPNek ez zuen lortu, kontsentso hori erdiestea. Alderantziz, bai, aldaketaren gobernuak erdietsi du. Kontsentxori sortzia eta bai, ez da guti aurrekunto batzuk egitea. Egia izanik ere, hombre, aurrekunto horietan agian pues, lau sozio horietarik batzuek pues, amoreman behar izan zutela bertzek baino gehiago, ez da? Esate baterako? Esate baterako arlo sozialetan, errate baterako errenta basika errenta basikaren aurrekontuak egiterakoan, pues, hasieratik erran genuen aldaketa bat planteatzen ari zela, baina
dedikatzen aitzaion dirua elitzatekela aski izanen, eta eritzen zait gobernutik Manu Ayerdi bezalako pertsonek oso garbi zutela hori, hasieratik. Baina, bueno, pues alako apaino bat egin zuten, jakinez gero pues diru atera beharko luketela bertze partia batzuetarik. Tarduan nortzuk eman zuten Amore? Eritzen zait ezkerrekoek. Ezkerrakoek? Izquierda ezkerra eta baita Podemos aldugukoek ere. Aitzongi. Ekonomiaz hasi gara hizketan. Atzo barkos kontent, areago arro azaldu zen Volkswagenek landabenen bigarren modeloa eginen duelako. Bai, baita, eta ni ere kontent, eta iruditzen zaite dozein nafar kontent egon behar dela, berdin zait nor gobernatzen duen, nori esker hau gertatu den, berdin zait aurreko gobernuaren erantzukizuna den, oraiko gobernuarena, berdin zait albistiona da, Nafar ororentzat, eta berdin zait zoriontzea oraiko gobernua edo aurrekoa. Barkosek gaineratu zuen, horrek erakusten duela zerga erreforma ez dela zerga infernu bat. Bueno, oraiko gobernua kritikatzerakoan, ni izan ere naiz deskribapen apokaliptikoetan eroriko. Ez dut uste infernu badenik, nator bat eindako aldaketa edo erreforma horrekin, baina ez dut erranen infernu badenik ez. Dena dela, upenetik bai egin izan dira, iragarpen nahiko apokaliptikoak, ez da? Ez dut uste hain apokaliptikoak izan direnik. Iritzen zait. Zerga infernuarena konparaziora upeneren ingurutik atera da, ez da? Hombre, egia da, Espainiako gehienako komunitatekin konparaturik zerga gehiago ditugula. Tartepotako atzok diren nabarrak aterazun albiste bat, zein arabera, pues dakitzon bat euro ziren, ez da, baina urtero 50.000 edo 54.000 euro irabaz gero, pues Euskal Autonomi Erkidegoan 7 puntu gutiago ordainuko genukela. Orduan, bueno, reforma astuna eta serio izan da, baina ez dut uste gure kritikak hain apokaliptikoak izan direnik. 23 milioi blokeatu berri dituzte, zuek zer hitz darabiltzue, blokeo ala murrizketa? Gutienekoa da, ez da, blokea eta murrizketa. Terminologia baizik eta gertatu dena? Gertatu dena. Eta zer gertatu da? Niretzat gertatu dena da, gobernuak topo egin dula realitatearekin. Topo edo talka? Topo eta talka. Gauzak, ez dakit, erratea hau egitera goazela, hau aldatuko dela, gero gobernatzen duzunean ikusten duzu bitarteko hauek dituzula, asmo hauek eta bitartekoak eta asmoen artean oreka batera llegatu behar zarela. Eta hau gertatu zitzaiela orai Barkos Andreanen gobernuko egi. Dena dela, haiek diote, arazoa herentzia dela, konparaziora, eren egun uste dut prentxan irakurri genuela, egunero Nafarroko gobernuak €1.000.000 behar duela aurre egiteko upenek loturiko konpromisoei. Claro, hombre, normala da herentzaren diskurtso hori, ez da... Heredentzia hori zein punturaino astuna da, hombre, datu estatistikoa iso eginez gero ikusiko dugu, heredentzia ez da hain txarra izan, nahi dut Nafarroa, Espainiako gainerako komunitatekin konparaturik, pues, lehenbizikoa zela hor lanian, ez da, langabezi gainerako komunitatekin konparatuta, jakin badakit arazo serioa dela. Gipuzkoaren ondotik, herrialdei dagokienez, eta begira, gero kontatuko duzut agian, aukera izan ez gero, duela pare bat egun gertatu zen gauza bat hor, batzorde batean, eta niri dikozu. Ekonomiaz orain amaitu behar genuen, beraz, honen gainean gehiago esan nahi baduzu, orain daunea. Begira, zer ikusiazun kudiaketa hauziarekin, ez da, bagenun batzorde bat hor suhiltzailekin, eta, pues, imaginazak ez gure borzea maileak, errantzun, pues, oraiko gobernua, egiten ari zela ezaki zer, eta gero atera zen patxi leuza, geroa baikoa, erranez, egin duzuna txapuza huts izan da, eta niri biljarrerak pixkat exageratuak iritu zitzaizkidan, eta izan ere, hainbatean, arrazoen ematen zidan, Victor Rubio, azkenik mintzatu zena, erranez, bueno, a ber, garbi gera dezagun, gure suhiltzaile zerbitzua dela, segureski Espainiako estatu mailan errantzun, onena. Eta Europa mailan ere honetariko bada, eta hau ez diogu zor, oraiko gobernuari ez da aurrekoari ere.
Orduan, pentsatzen dut, kudeaketaren aldetikan eta ekonomiaren aldetikan, gestorio honak daudela 2 bandotan, edo 3 bandotan, edo 4 bandotan, alderdi guztietan, alderdi politiko bakoitza da saietzen dela egiten alik eta ongien, eta seguro alderdi politiko orok akatsak egiten ditula. Saiz ezina dela. Eta osasun bidearen kudeaketan gauzak horren beste okertu aldira horren denbora gutxian. Ez dakit, egia harreteko, eta zintzoa izan behar nahi zontan. Ditudan datuak, erakusten didate, printzipioz gauzak ez direla egiten sobera ongi, baina ez dakitzen punturaino oraiko gobernuaren antzukizuna den. Horretan nire itzi pertsona eman behar dizut. Beraz hor bai eredentziak eduki dezake zerikusirik. Eredentziak izan dezake zerikusirik. Kinka ekonomikoak. Claro, eski eredentzia ez zen doaina izan, nahi dut pasatu ginela krisi ekonomiko erraldoi batetik, oraindik segitzen du krisi ekonomiko horren barnean, eta edozein politikarik setrak ikusiko ditu bere rekurtsoak kudeatzeko hori bezalako tesimur batean. Irudipena daukat, UPNek azken asteotan fokoa jarria duela, UPNek edo darragun eskuin politikoak eta mediatikoak ere, fokoa jarria duela osasun bidean, baina jo puntua legealdia hasieratik hezkuntzan eta hizkuntzan, ezta? Politika latzak ikusi ditugu. Bai, eta balantze bat egiterakoan, seguraski, orori burura letorkiguken auzorik latzena hizkuntzarena da, eta hezkuntzarena. Hor, polemika nolabait ere abiatu zen lan eskaintza publikoarekin, zer iruditu zitzaizunura? Bueno, iruditu zitzaidan izan ere, horretan gobernuak hankasatu zula. Iritzen zait luruntan oso arriskutsua dela iritzi publikoari urrengo ideia transmititzea pertsona batzuek bertzeek baina aukera gehiago dutela. Eta, klaro, pertsona batzuei ematen zaizkienean oposizio bat gainditzeko bi aukera normala da, ulertu behar da normala dela desadostasunak eta tentsioak sortzia. Baina aukera bakarra eskatzen zuten, ezta? Bai, baina bazuten gero, zerrenda bakarra, baina gero bazuten, okerezpanago, azkenik hau horrelakoa geratu da, ezta? Azterketa birritan aukera, horretan arrazoia duzu, baina haiek beraiek eskatzen zutena zen, zerrenda bakarra izatea, eta UPNetik hori etzen onartzen, ezta? Momentu enten nahi zoritzen seki. Zerrenda bakarra, proposamena mai gainean izan zen, baina FAPNak eta Komisiones Obrerasek eta UGTek eta parlamentuan... Jotzen zuten plaza gehi zirela, ezta? Ez, esaten zuten gorde behar zirela plaza batzuk gazteleradun elebakarrentzat, eta orduan Euskaldunek egin behar zutela euskarazko azterketa, baina ezin zutela sartu beste zerrendan. Momentu enten harrapatzen dauzu. Esan dut badakizu. Nahi zuten sekin olakoak izan ziren gauzak. Katalunian edo Balear Uharteetan edo Galizian zerrenda bakarraren sistema erabiltzen da, eta hori bera bezarri naizen hemen, eta ez biribila eman zieten aipatu ditudan sindikatu alderdi hori guziek. UPNek, PSNek, PPek, ezkerrak ere zuen begi honez ikusten sistema hori. Irakurri izan dizut inoiz, zuretzako sistemarik onena edo sistema importatzen alden sistema bat dela Italiako Tirolekoa, ezta? Bueno, mementuz... Iritzi artikulu batean bintzat... Bai, erotzen ez, dola, dagoeneko, 6-7 urte, pasatuko ziren. Baina, Italiako eredua erakurri nunean, iruditzen interesgarria zela. Eta behiratut, zen erreferentzia bat... Zure iritzi artikulari, baina uste nuen 2014koa zela. Bai, 2014koa? Amalaukoa. Eta Amalaukoa, nik pentsatu duen zarragoa zela. Zarragoa izanen da. Agian bai, atzo prezeski bidali nizkien hor behatokiko pertsona hauei, atzo etorri diren, ez da batzor eta erranien, bidaliko dizizu eta artikulo batzuk, eta hori zerkatu nuen eta nun arkitu. Etoritu zen, ardena gailua eta sutzen nun, erosin nuna 2000 eta... Googleatzen ibili naiz, eta hori... Bai, agian bai, ez dakit. Iruditzen zait proposamen interesgarria dela, nahi dut. Iruditzen zait saietu behar garela saiesten hizkuntz komunitate desberdinak irainduta sentitzea. Eta agian lan publikoa errepartitzea populazio bakoitzaren... Proportzionalki, ez da? Proportzionalki
agian proposamen gisa, eztabaidarako proposamen gisa, pues iruditzen zait interesgarria izan daitekela. Hala egiten baitute, Alemaniera, bueno, hizkuntz gutxitua da, Italiako Tirolen, eta egite dutena izaten da, bueno, pues, herritar bakoitzak esaten du zein den bere ama hizkuntza, edo lehentasunezko hizkuntza, eta horren arabera, hor zentxo antzeko bat egiten da, eta gero administrazio publikoan horren araberako plaza banaketa egiten da. Hemen, aurrekoan agerraldia egin zuen, duela ja da, terdi uste dut izan zela, Mikel Arregik Euskara Bideako buruak parlamentuan, eta azaldu zuen, hezkuntza alde batera utzita, foru administrazioan, funtzio publikoan, oso gut, ez da 0,6 edo horrelako zerbait, bai. Lanpostuen 89,4an ez dela eskatzen euskararik. Ez da derrigorrezko. Ez da eskatzen. Ez da derrigorrezko, baina aintzat hartzen da. Eta seguraski egia da, baina seguraski anitzez euskaldun gehiago daude. Seguro asko badira, baina ez dira sartu euskara jakiteagatik. Bueno, bai, agian bai, segun oposizio batean euskarak puntu bat ematen badizu eta gehienez 8 puntu eskuratzen baldin badituzu, agian euskarak markatuko dute desberdintasuna. Orai preteski gobernutik okerrezpanago egiten ari dira euskaldun zentxo bat, ezta? Ikusiko dugu zonbat dauden. Baina, nik ere batzorde batean erran nun, pues agian bai, euskara exigitu beharko litzatekela postu gehiagorako. Bai, nik jotzen dut, zonalde horietan nun euskaldunak gehiengodunak diren, pues, bai, alegindu behar garela zerbitzu gehiago euskaraz eskaintzeko, baina aldi berean, azpimarkatu dana da, aintzat hartu behar direla gehiengo erdaldunaren eskubideak. Lan publikora, lan publikoan zenbaitetan talka egiten dute bi kontuk, eta da, batetik erdaldune, edo gazteleradun elebakarren eskubidea funtzio publikoan lanpostua lortzeko, ero funtzio publikoan dagoen eskaera erreala, erran nahi baita euskarazko irakasleak behar badituzu. Bai, doikabe, bai, hombre, euskaraz emateko eskolak, pues, bistakoa da, euskara eskitu behar dela. Kasu honetan konparaziora, lan eskaintza publikoaren kontuan, nik ez egite komunikatzeko moduarekin eta plazoekin eta asmatu zuten, baina hor, sakonean dagoena da, upeneko gobernua gainera, ezarri zuela, ingelesez ikasteko programa, eta zenbat eta ingeles gehiago, orduan eta gaztererazko irakasle gutxiago behar dituzu, dikotomia hor dago, eta arazoa hor dago. Euskara da arazoa, arazoa da gaztelerazko irakasle gutxiago behar direla, eta hori alaba da, irakasle gazteleradunek badute eskubidea sartzeko, baina eske gurasoek beste zerbait aukeratze dute, ingelesa eta euskara, eta gazteleraz da behar. Orduan zer? Talka egite dute eskaera errealak eta eskubide ustezko horrek. Bai, kasu honetan garbi dago, ezta? Lan batzutarako normala dela hizkuntzak exigitzea. Talkak ere eta desadostasunak normaltzat jo beharko genituzke. Arren nahi dut, hau bezalako komunitate batean non existitzen diren bi hizkuntz, normala da pertzepzio desberdinak izatea, bere balorazio publikoaren eta lan egiteko administraziora ailegatzeko, ebaluatzeko formaz, hori normala dela. Hizkuntza ingelesez irakasteko normala dela ingelesa. Exigitzea euskaraz irakasteko baita ere, baina hain ulergarria iruditzen zaidana da bertze postu batzuetarako euskara bihurtu izana lan baimen bat. Ingelesaren maila berean, nola baita esateko? Irakaskuntzan ulertzen dut. Baina diot, beste postu batzuetarako hezkuntzakoak ez diren beste postu batzuetan, alemaniera jakitea, ingelesa jakitea, edo ingeniaria izatea, horrek badu ere pisua, euskara jakiteak ez du eduki behar. Eduki behar du gauza batzuetarako, bai, baina jotzen dut arriskutsua dela gehiengo erdalduna baztertzea administraziotik edo lan publikotik. Eta gainera... Baina esan dugu, eguneko 0, baina intzatartzen da postu gehiagorako. Eta zu guzti duzu baztertua daudela, gehiengo gazteleradun hori baztertua dagoela egiazki? Pertsona hitz ezagutzen ditut, postuak atera ez dituztenak, euskaraz bai. Eta euskara izan dela, batez ere, postu asko ezagutzen ditut. Begira, unibertsitate publikoan errate baterako, hor bedelen mailan, harako oposizioetarako, euskara jakitea izan da
desberdintasuna markatu duna postua eskuratzeko. Eta orduan... Kasuistika jesuitikoa izan daiteko, soluzea, baina ez dakit ba. Erran iduna da, horreka bat ere iritsi behar garela. Arriskutsua baztertzea eta arriskutsua pixka bat hizkuntz komunitateen arteko elkarbizitza horretan, ze sentipen eta nik irudipena daukat, hor arestian esaten zenun, ezta, alderdiek botoak bilatzea dituztela, eta UPNek boto poltsa ikusi duela polemika honetan, eta bultzatzen ari dela gatazka linguistiko ala identitario bat honen gainean. Eneidurikoz modu kezkagarrian edo arriskutsuan, zuk zer diozu? Ez dut uste gatazka linguistiko bat sortzen ari garenik. Iruditzen zait ausartzen ari garela planteatzera eta zirgetasun osoz debate bat. Debate bat euskararen lekuaren inguruan. Eta gainera egiten ari garela jendea mehatxatu gabe, neori kotxearen gabe, erretu gabe, gehiagizko polemikari gabe. Duela guti iruditzen zait. Baina egun beste norabidean ere alakurik ez da, ez? Bai, baina... Zorionez, bakit urtetan alakoak izan direla, eta asko posteneiz aurrera egin dugula, baina urte batzu pasan dira, ez? Pentsaz dut puntutaraino, posten garen gau. Bai, noski, eta neu ere bai, eta seguro nago. Eta gaina bere garaian esaten, baina... Ezain bertze, gaztxo bat erren dizut, begira, prezeski hauteskunde hoiek irabazi baina galdu genitunean, nik ikusten nun, hor, apegatina batzuk, Iruñatik erranez, deituz, iribas, euskararen etxaia. Mota horretako erretorika ezagurea. Guk ez dugu erran. Baina Esparzak lotu zituen UPNren kongresuan, amaierako hitzaldian, esaldi batean, pistolak eta euskara, eta orain zuk ere aipatu dituzu autoerreak eta euskara, eta nire oso kezkagarria iruditzen zait. Esan dut, hemen gatazka bat eduki dugu, hemen izan dira giza eskubideen eta jazarpen politiko bat, besterik gabe ardura politikoak hartzeagatik, eta nire oso gaizki iruditzen zait. Baina ez dut uste euskarak horrekin lotura duenik, erraten ari nintzena zen, gure erretorik erraten da hori, hezkuntza kontseilariak behin batean errantzigun incendiarioak izaten ari ginela, ezta? Nik erraten, guk hori metafora bat da. Bai. Guk ez dugu violentzia erabili, neoiz. Eta kasu honetan, guk ez dugu erraten geroa bai kanpora. Ez da ere bildu kanpora. Guk ez dugu neor kanporatu nahi. Gehienez erran genuen eta kanpora. Baina jotzen dugu... Kanpora gobernutik, ez, anitzez gehiago, hemen kanpora hitza erabili da botatzeko Iberduero, Guardia Zibila. Espainolak, UPN. Orduan, guk erraten duguna da, zilegia dela debate bat planteatzea, euskaraz dela dogma bat, zilegia dela planteatzea debate bat horren gainean. Eta hori ez dela, ez dakit... Gatazka identitarioa bultzatzea, gatazka identitario bat bulketzea, ez. Salto egin dezagun, edo trantsizio bat egin dezagun, ari ginen euskararen kontua, orain ari gara pixka sartzen UPN oposizioan darabilen diskurtsoan. Zaldago oso zentratuta horrelagoetan? Kontu identitarioetan, gatazka linguistikoan, ikurriña dela eta ez dela, hau da, badakit klitxe bat dela, baina urtetan esan izan da, que vienen los vascos. Eta nik uste nuen gaurkotu behar zen dutela, eta iruditzen zitzaidan, Diario Navarrako zure iritzi artikuluetan horrelako berritze bat bultzatzen zela, eta ez dakit ez ote duan inguraturik ikusten, batez ere Espartzaren diskurtsoa, zuen buruaren diskurtsoa alakoetan. A ber, uste dut oro har gure ikuskera nortasuna, Nafarroa nortasunaren gainean horrekatua dela, harren nahi dut guk erraten dugu, Nafarroa askotarikoa dela, euskaldunak ez garela kinta kolumnistak, euskara gure ondarearen parte badela, baina euskaraz gain... Hori kongresuan estatututan sartu zenuten, eta iruditzez eta aurrerapen handi bat, nahiz, eta gero diskurtsoetan nabaritu ez, hori bada aurrerapen handi bat, bai. Gero aldi berean, ohartzen naiz gauza batzutarako pertzepzio kontua dela, harren nahi dut, niretzat, nik erratbetarako oso kritikoa izan naiteke ikurriñaren presentziarekin, baina aldi berean ohartzen naiz, sektore batzuetarik, erran nahi dut nazionalismotik, ikurriña oso maitatua dela. Eta nik ikurriña kritikatzen dudanean, iruditzen zaiela, kritikatzen nahi naizela, ez ja nazionalismoa edo eta ikurriña baizik eta euskal kultura. Orduan, gure kritikak ikusiak dira,
oso zorrotzak eta oso eroskorrak balira bezala. Ez da inbertzerako. Zalitzateke aurreratzea, esan honi, aurrerapen bat iruditu zitzaidan. Ikurrinaren gatazkaren kontura, o polemikaren kontura, iragan San Fermietan, alkateak, Joseba Sironek, EH Bilduko alkateak esatea, Espainiar bandera ere horregon behar dela. Bai, hombre, izan zen aurrerapen bat, doikebe. Eta horrelako zerbait upeneren partitik esatea, bueno, hemen bada jendea ikurrina berezkotzat sentitzen duena, eta ikustagun hemen denok eroso nola sentitu algaren. Claro, planteatzen duzuna da, logiko dela, ez da, haiek alegin bat egin dute gure bandera onartzeko, guk egin dezala eiteko alegin bat euren bandera onartzeko. Ez dut esaten aldebiko harreman bat, elkarbizitzaren ikuspegitik nire aurrera pena iruditu zitzaidan Sironena, akaso EH Bildun beste batzuk ez diote gauza bera, eta horre ez da dena homogeneoa, baina horrelako aurrera pausuak ez da lirateke interesgarriak bizikidetza hemen. Aurrera pausuak eman behar dira, ez dut nioiz ukatuko. Baina, liberean, ez dakit, ikurrinaren hauziaz, eta badakite errotera noana agian irudi dezakela sobera gogor, baina zuk admituko zenuke, ez dakit, estatu batuetako hegoaldeko estatu batean biziko bazine, hor hegoaldeko bandera. A ber, ikurrina bada alderdi politiko baten bandera. Alderdi politiko baten bandera, eta orduan, zein tokitan alderdi politiko baten bandera... Baina badakizu horrelako... Itxoin. Zein tokitan alderdi politiko baten bandera bihurtu da nortasun edo talde kultural batena. Ez da sobera osuntsua. Hori gertatu da Euskal Autonomia Erkidegoan. Baina badakizu banderekin horrelako irakurketak egitea irristakorra izaten aldela, izan ere Espainiako bandera lotzen aldugu Frankorekin eta diktaduran eduki zuen rolarekin. Baina Frankok ez zuen asmatu. Ez zuen asmatu, baina erabili zuen eta esan nahi bat eta Republikarrek ere bai. Zuten beste bat. Bai, baina Lehenbiziko Errepublikan bandera Frankorena zen. Zure iradokizuna gorrutziko dugu. Bai, eta suprokagarri zela, eta barka eskatzen dut. Gustatzen zaizu eta ongi iruditzen zait. Gaina ari ginen upenenen diskurtsoaren azterketa kritikoak egiten edo, Nafarroko gobernuaren edo aldaketaren aldeko indarren diskurtsoaren ere egin beharko dugu. Erran nahi baita, agintera iritsi zirela, upeneren kudeaketaren kritikaren diskurtsoarekin, kanen desagerketa dela, edo Navarraren eta horrelako hori guziak, eta batez ere horrelakoetan oinarriturik iritsi ziren, orain nola ikuste duzu, baduka errelato propiorik aldaketak sortu zera bat, iaia klitxe bat dela, baina diskurtso hegemonikoen artean edo zein gailentzen ari da, norbait lortzen ari da, esan upene galdu zuen, pixkat hegemonia hori diskurtsoan, eta orain lortzen ari da aldaketaren gobernua diskurtso relato propio bat, edo ez? Ez dakit, ez nago oraindik seguro. Ulertzen zuzarret galdetzean, ez? Lehia horretan, esan edote hegemonia gramscianoaren lehia horretan norari den aurretik. Iritzen zait hegemonia, galdu genula, duela anitz eta ohartu gabe. Aldaketak ematen ari zirela Nafar gizartearen barnean, batez ere kultura mailan, eta ematen zula openetik ez zirela kapazak izan hori ikusteko. Horai aldatzen ari den, ezakit, duritzen zai denbora gehiago behar dugula, eta batez ere ez bakarrik urren hauteskundeak, baizik eta oraindik hauteskunde gehiago. Ikusteko zein punturaino, hauteskundeak dira gizarte baten iritzi publikoaren egoeraren neurtzeko formarik onena, ezta? Zurra naiz, iruditzen zait burbuietan bizi garela eta bakotxak ulertzen du eta interpretatzen du inguruan duena. Ez dakit. Horre upenek ere badu premia bere diskurtsoa berritzeko, aipatu du gai hau, baina iruditzen zait identitarioan oso inguraturik beste zerbait eskaini behar da, ez? Hor kudeatzaile ona upene bakarrik izan zitekeela urtetan esan izan da, eta hori nik uste erori zela, kontu identitarioare badatoz baskoak, baskoak etorri dira eta munduaren akabera ez da iritsi, beste zerbait eskaini beharko du. Bai, dudarik gabe, deus baino lehen, kudeatzaile honak izan ere aurkitzen dira alderdi politiko eta ideologia guzietan, eta txarrak ere bai. Biharrenez, que vienen los vascos, ez dakit upenetik norbaitek hori horrela errantzun, ala ez? Bakit klitxe bat dela, baina ideia bat, zea bate islatzen du, ez? Islatzen du, baina agian klitxe okerra da. Nik pentsatzen dut gure etorkizuna bada
Nafarro gizarteari erratea, hemen oro kabitu behar garela, Nafarro askotarikoa dela, Espainiarrak ez garela arrotzak Nafarroan, eta erabakitze eskubide horren aitzinean azpimarkatu behar dugula konbibitzeko bete beharra eta eskubidea. Bertzerik ez. Ederki, bada Iñaki Iriarte, Upeneko parlamentaria oso interesgarria iruditu zaigu, zurekin solasean aritzea, asko eskertzen dizugu, gurera irrintzi dorrera hurbildu izana, eta espero dugu aurrerantzean ere horrelako solasaldiak eukitzeko peta eukitzea. Eskeran itzuei. Ongi bizi. Jarraian, Euskadi Irratiko lankideen eskutik, albiste emankizun jaburra, gero Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin! Egun on guztioi, Kataluniako parlamentuan une batetik bestera hasiko da